Komisariatik ditu diate. Bogako ustezko lapurra atxilotu dutela esateko. Berela joango nauk nire. Basakiat Aliziaren poltsa ikusi duala. Imaginatuko guen bezala, harreman bat hasi diat Aliziarekin. Nire txera tortxea gura dut. Uste nuen dagoeneko enengo elarriskoan. Nigaz bizitzeko eskatzen ari naiz. Lagun moduen esango izut. Mitxel ez da parte honekoa. Zaitez berataz fiatu. Iaiz Bogako estatuan lapurretak egin dituena? Nien azekulatoki horretan egon. Beste gezur bat, eta txiki-txiki egingo haut. Zein dut. Erikarenak dira. Kaieten eskalagun hoiarenak. Zu izan zaitezke hurrengo biktima. Izan egia epaiketan. Arraldeko alkate berria egingo naute. Nahi baduzu, prentxaurreko berean eman dezakezu dimisio. Alkateak ezin du fundazioko lehendakaria izan. Prentxaurrekoa primeran irten da. Eta ospatzeko oparitxo bat ekarri zut. Zer esan nahi duenek? Zer dago zuen artean?